Arratsaldeon, Eneritz eta Anai. Eneritz, zu pastoraleko koordinatzailea zara, baina hobeto segurua aurkeztu egiten baduzu. Arratsaldeon, eta, ni Eneritz naz, eta, ikastetxeko pastoral koordinatzailea. Irakasle, LH-en lehen hezkuntzan, eta, pastoral koordinatzaile orokorra naz. Eta nahi, zu bebai pastoral batzordeko kidea, eta DBH batxierroko pastoraleko koordinatzaile, ezta? Aurkeztu apurtzea zure burua. Kaixo. Ni Anai naz, DBH-ko irakaslea, batez ere lehenengo zikloan, eta aurten Eneritzekin batera pastoraltza koordinatzen, batez ere DBH-en eta batxillergoan. Eta momentu honetan pastoralak erronka polita deko, eta bada Ignaziotar astea ospatzen gauzala, ezta? HH-etik hasita, batxillergoa bitartean hainbat ekintza. Eneritz, igual zoazten zara saltzen zertan gabizen astenetan? Urtero lez, Ignaziotar astea ospatzen dugu guretzako, Loiolako Ignazio daukan garrantzia azpimarratzeko eta ikasleekin lantzeko. Eta, horretarako, hainbat ekintza ezberdin egiten dugu, eta, HH eta LH-ko etapa bietan, aipatu beharrekoako lan pasadan aste artean, esan genuela nobizioen bizitan, eta nobizioen bizita horretan, ikasleak hurbildu ziren apurtxo bat, jesuita bizitza horretara. Eta bestetik, ostiral honetan, eukingo dugula jaunartze ospakizun berezia, pasadan ikasturtean, bertan bera gelditu zala, bizi genuen egoera zala eta urten LH 5. mailan dauzen ikasleekin ospakizun hori Ignaziotar aste berezi honetan aurrera aterako dugula. Oso ondo. Baina DBH batxillergoan badauz ekintza gehiago bai, ez da, nahi? DBH eta batxillergoan ere lanean ibili gara, eta DBH-ko lehenengo mailan adibidez Xavier ezagutzen egon gara, bere biografia, bere bidaiak, zeintzuk izan diren, bigarren mailan arruperen inguruan egon gara lantzen, DBH 3. eta 4. mailan ere ekintzak egon dira, 3. mailan ezin izan dira Loiolara joan, baina bizita virtuala egin dute ikaslek, eta 4. mailan Jakuria eta arruperen inguruan ere. Eta batxillergoan, landu izan dute Jesusen lagundiak dituen proiektu sozialen inguruan, horren proiektu txiki bat eta aurkezpen txiki bat. Uste duzue gaur egun gure gazteak edo umeen artean Ignaziotar asteak zentzua daukala eta ze zentzu emon nahi dutxegu gure ikastetxean? Azken finean da ezagutzea, historiaren garrantzitsua izan den Ignazio, berak egin zuen, itzu zituen aztarna horiek gugana ekartzea, gure ikastetxera, gure ikasleen gana, eta burtso bat, bere bizitzan egindako horiek gu gure ikasleei erakustea, eta gure gelan eurekin lantzea. Nik uste dut gaur egun horrelako aste bat bizitzea, ez dela oso ohikoena gure gizartean, ez? Eta alde horretan uste dugu dela plus bat, eta momentu bat gure Ignaziotar aste honek deko 3 helburu, ez? Lehenengoa Jesusen lagundia ezagutzea, bigarrena ezagutzen dugun hori gizartera eramatea eta barne eraldaketa bat izatea, ez? Orduan, hau gure ikasleekin eta hezkuntza elkartearekin bizitzea uste dugu dela opari bat eta aukera oso on bat. Bada ikasleekin egiten den zerbait, beti egin dugu hezitzaiekin bebai eta familiekin, ez? Egora bere zenetan igual zailagoa da, baina gonbiapenak eduki dugu eta egiten dugu, ez? Hezitzaiakaz, adibidez, azaldu apurtxo bat atzo eukindako batzar berezi horiek, hausnarketak edo, ez da? Egoera dela eta egia da familiak aurten ezin izan ditugula gonbidatu ekintza desberdinetara, baina bai egin dugu parte, adibidez, ostiralean egingo dugun jaunartze ospakizun horretan, familiak modu batean egin ditugu parte
beraien mezu desberdina jasoz, bideo desberdina jasoz, eta luzatuko diegu ikasleei ospakizun berezi horretan, beraz, zertxo ala nolan saiatu gara familiak parte izate. Eta gero, hezitzaileon partez, atzo izan genuela arratsalde berezi bat Deustoko rektorearekin batera, Jose Maria Gibert. Hau izan zen bideo grabaketa baten bitartez, grabatu zigun Gibertek, grabatu zituen hainbat bideo desberdin, eta egin genuen aukera gure ikastetxeko EGI 2025 plan estrategikoarekin lotura egiteko. Eta purtsu bat horretan hausnartzen egon ginen irakasleok, hezitzaileok. Eta naziotar astea eta bereziki aurtengo leloa, zu onartu, eta zu onarturekin batera, zuak piztearen mezuari. Bada, zuak pastoralistak bereziki ikastetxean basarie zuak pizten doan zua, azaldu apurtzuet zuen rola, zuen lana ikastetxean zein den. Nik uste dute gure rol handiena dela pastoraltza bizitzara eramatea, eta ikasleen bizitzara, ikasleen egunerokotasunera eramatea, Jesusen mezua zabaltzea, eskola barruan, eta nik uste dut aurten bereziki hau inoiz baino beharrezkoa dela, zua piztea. Gaur egun daukagun egoera honetan, hainbat beste gauza kontagiatu behar ditugu elkar, eta elkar piztu bai gure ilusioa, gure maitasuna zabaldu, orduan nik uste dut gure rola batzutan ekintza oso txikietan dagoela, baina uste dugula heltzen direla edo heltzea nahi dugula. Eta momentu honetan, inoz baino gehiago igual, bizi dugun egoera gizartean, aurtengo lemak horretara laguntzen gaitu eta horretan ekingo dugula, beste zuak pizten. Neskak, eskerrik asko, zuen hitzakaitik eta bereziki aste honetan ekintza politak egiteagatik eta zuak pizteagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko.